Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri ekainaren 13ko saio berri honetara. Asteazkena da eta edukiz betetako saioa ekartzen dizuegu gaur egunero egiten dugun moduan. Alde batetik Iruin herriko hotxetan egun hauetan ikusgai dago Nafarroako liburutegi publikoan Nupen 30. urteurrenaren inguruko erakusketa bat. Han egon ginen eta gainera Nupeko Nafarroako Unibertsitate Publikoko Hezkuntza Zentroko zuzendaria den Imanol Nuñezekin elkartu ginen eta erakusketaren nondik norakoak azaldu zizkigun. Gero zuek ere horri buruz gehiago ezagutzeko aukera izango duzue gure erreportaiarekin. Ondoren jarraian gaurko elkarrizketak izango ditugu, gaur 2 izango dira eta lehendabizikoan Lur Albizu etorriko da. Ernai erakundetik etorriko da eta aste honetarako antolatu dituzten 2 mobilizazioei buruz hitz egingo digu Lurrek. Zeri buruzko mobilizazioak edo manifestazioak dira? Altsasuko gazteen kasuaren ingurukoak. Gazteei elkartasuna erakusteko alde batetik eta gaia salatzeko bestetik. Gero ikusiko dugu. Ondoren, jarraian ere, hurrengo elkarrizketan Mikel Larrazan Nize elkartetik etorriko da eta oso interesgarria den eztabaida bat mahai gainean badago dagoeneko, baina Nizek zen nolako jarrera duen horrekiko azalduko digu. Zertan datza eztabaida? Esan dugun moduan oso interesgarria eta oso interesgarria gehiago, erlijioa zenolako garrantzia edo zenolako presentzia duen hezkuntza publikoan. Badakizuenez ikasgai derrigorrezko hautazko ikasgaiak daude, ere horren alternatiba, baina ordutegiaren barne. Eta esan bezala Mikelek azalduko digu zenolako egoera dagoen eta zenolako iritzia duten Nizetik. Ondoren eta saioari bukaera emateko kiriketan izango dugu gaur. Egun hauetan atzotaren egun Kondestable Jauregian Iruñean pilota kirolaren inguruko jardunaldiak izan ziren, han egon ginen eta Jose Maria Etxeberria pilotari ohia elkarrizketatu genuen. Gero ikusiko duzue, amaieran esan dugun moduan, orain hasiera eman behar diogu saioari eta egunero egiten dugun moduan efemerideekin hasiko gara. Gaurko lehenengo efemeridea 1964. urtean gertatu zen. Don Emiliagako glosak idatzi ziren gazteleraz idatzitako historiako lehendabiziko testigantzak alegia. Euskaraz idatzitako oharpenak ere ageri ziren dokumentu horretan. 1971. urtean, bigarren efemeridea gertatu zen, Australian. 29 urteko Geraldine Broderick emakumea 9 umez erditu zen. Horrelako kasuren bat emandako lehendabiziko aldia izan zen. Haurtxo guztiak hil egin ziren. Hasi da, Goazen ekainaren 13ko titularrekin. Altsasuko gazteen epaia salatzeko eta larunbaterako manifestazioan parte hartzeko eskaera egin dute gaur Iruña hirian. Prentsaurrekoan politika, sindikalismo eta giza kultur eragile ezberdinetako edo desberdinetako ordezkariak izan dira. Herri berriko antzerki jaialdia garai eta joera eszeniko guztietara ireki da nazioarteko programazioaren aldeko apostu batekin.
Gaur hasi egin da uztailaren 20 abuztuaren 4 ospatuko den 19. ediziorako sarrera salmenta. Nazioarteko 5. arkitektura eta gizartea kongresua egingo da gaur eta bihar Iruñean. Inaugurazio ekitaldian Uxue Barkos, Nafarroako gobernuko lehendakaria eta Felipe VI erregea egon dira. Osasunak osasun garraiorako plan berezia aktibatu du Belateko eta Almandozeko tuneletako obrak direla eta. Gaixo larriak helikoptero medikalizatuan eramango dira eta Iruñera eramango dira edo ambulantzian Gipuzkoara Osakideretzarekin koordinatuta. Pio 12. etorbideko korridore jasangarria sortzeko lanak hilabete honetan hasiko dira abenduaren 31 arte. 6 fasetan egingo dira lan edo obra hauek eta kostua 1,6 milioi eurokoa izango da. Zirkulazioa ez da etenduko eta informatzaileak egongo dira obretan bertan. Makinak uztailaren 16an hasiko dira lanean Nafarroa etorbideko eta Errioxa kaleko bidegurutzeetan. La Pamplonesa ikasgeletara sartuko da 3 eta 7 urte bitarteko ikasleek banda ezagutu eta adimen musikala garatu dezaten. Hezkuntza programa hau 2019ko urtarrilean jarriko da martxan, udal bandaren mende urreneko programaren barruan. Egunkarietako azaletara pasako gara orain eta Diario de Navarrarekin hasiko gara egunero egiten dugun moduan. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Urdangarinek espetxera joateko agindua jasoko du gaur goizean. Azaleko argazkian, langile batek altzairuaren galdaketa egiten ikusi daiteke, Magoteaux de Urdiainek hazten jarraitzen du izenburupean. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusiak hau dio. Gorenak Urdangarinen zigorra txikiagotzen du, baina ez du espetxea saihestuko. Azaleko irudian Iruñea ikusi daiteke eguraldi euritsu batekin. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Euria non nahi. Gara egunkarian hau daukagu. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Espainiako erregearen ezkonaia kartzelara ustelkeria dela eta. Atzo Orozko udalerrian manifestazioa egin zen eta hori da azaleko argazkiak erakusten duena. Eskuinean izenburu hau aurkitu daiteke. Orozkon lan istripurik gabeko etorkizuna eskatzen dute. Ea zer daukagun Dabide Euskaldunetan eta lehendabizi egunero egiten dugun moduan berri egunkarira joango gara. Goian lehendabiziko argazkian Kim Jong-un Ipar Koreako buruzagi gorena eta Donald Trump ere argazki berean, Estatu Batuetako presidentea ikusi daitezke, bosteko lausoa izenburupean. Beherago, bigarren argazkian, egun hauetan etengabe hitz egiten ari garen Aquarius ontziko iheslariak ageri dira, Valentziarako bidean izenburupean. Horren ondoan eskuinean, 2 zutabe ditugu eta hor gainontzeko albisteak eta bestelako edukiak ditugu. Lehendabizi Arian atalean, Lander Martínez Elkarrekin Podemoseko kidearen hitzak ageri dira. Legezkoa bada ez dugu arazorik erabakitzeko eskubidea txertatzeko. Horren azpian fiskalak ikerketa hasi du Osakidetzako iruzur salaketen harira. Beherago Eusko Jaurlaritzak hazkunde iragarpena 2/10 igoko du. Ondoan, alboan eskuinean, kirolari dagokionez, bideo epaile laguntzailea ezarriko dute estreinakoz munduko kopan. Eta behan kultura atalean, Alberto Irazu kazetaria eta idazlearen esaldi bat. Euskarak oholtzan ez ezik sorkuntza zentroetan ere egon behar du. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko ditugu gaurko egunkarietako eta hedabideetako azalak. Goian ezkerrean, Esa urtegiaren handitzeak 110% gainkostua eta 12 urteko atzerapena eragin ditu. Eskuinean, Kiki Koko eta Moko pailazoak ariko dira gaur Ziudadelan. Beherago ezkerrean, Espainiako erregea izanen da gaur Iruñean, eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Eskuinean oraindik berago, La Pamplonesa ikasgeletara. Ondoan ezkerrean, gobernuak ingurumenean egiten duen kudeaketa nepotista eta manipulatzailea dela salatu du
gure lurrek. Bukatzeko, oraindik pixkatxo bat beherago, eskuinean, irakasleen oposizioen aurkezpen ekitaldia ekainaren 20an izanen da. Guazen orain, gaurko eta aste honetako agenda ezagutzera. Igandera arte, gaur Ermitagaia mendebaldean, lehendabiziko pintxoaren astea ospatuko da. Pintxo bakoitzak 1,50 euro balio du. Ekainaren 15era arte planetarioan, Ezkaba 1988-2018 erakusketa ikusgai egongo da. Ezkabako presondegiaren ingurukoa da eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6:30 Ziudadelan jostaketan zikloaren barne, irriparra __ izenburua duen ikuskizunaz disfrutatzeko aukera izango duzue, hau zuen aurrekin. Euskeraz izango da eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:00 Ingurumen Hezkuntzako Museoan dokumental baten proiekzioa, Huerto Urbano Cultivando Salud izenburuarekin, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 8:00 Kondestable Jauregian, L. Lauaxeta Lorca izenburua duen ikuskizunaz gozatzeko aukera ere izango da eta sarrera librea da. Zuren fedea besterik ez daugot. Herri zintzo honenak zaindu dagiala hil ginenen atxa. Bukatzeko, gaur arratsaldeko 8:00 zinemaren eta emakumeen 32. erakusketa internazionalak jarraitu egingo du beste proiekzio batekin. Gaur Les Distancies pelikularen txanda izango da eta sarrerak 5,5 euro balio du. Egunaren lehenbiziko partean zerua lainotxo egongo da eta litekena da euri pixka bat egitea. Arratsaldean eguzkitsu geratuko da. Iparraldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, ziertzo bolada gogorrekin Nafarroan, tenperaturan aldaketarik ez. Ostegunean ostarteak egunaren bukaeran zerua laino gutxikin egongo da. Ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogor batzukin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Egin dezagun aurrera, goazen Iruin herriko albisteekin. Eta honen barne lehendabizi Eguesibar ikusiko dugu. Eguesibarren hau daukagu. Ekainaren 15era arte, 12 eta 16 urte bitarteko gazteek Eguesibarren abuzturako antolatu den The Walking the West udalekuan apuntatzeko aukera izango dute. Inskripzioa 012 telefono zenbakiaren bidez gauzatu behar da eta informazio eta xehetasun guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Bestalde, Eguesibarrekin jarraituz, eguraldi txarra zela eta ekainaren batean egin behar zen eskolaren margoketa kolektiboa bertan bera gelditu zen. Horrein ordez, ekintza ekainaren 15era mugitu eginda. Arratsaldeko 4:30 aurrera egingo da Garajonai kalean. Data horretatik ekainaren 15etik irailaren 14era arte gainera liburutegiaren ordutegia aldatu egingo da. Goizeko 8:30 eguerdiko ordu 2:30 arte irekita egongo da eta honez gain abuztuari dagokionez, abuztuaren 6tik 13ra bitarte instalazioak itxitak egongo dira. Alde batera utziko dugu Eguesibar eta Galarko zendeara pasako gara orain. Ekainean zehar Galarko zendean zenolako agenda edo jarduerak izango diren ezagutzeko udalaren webgunea bisitatu daiteke.
Eskaintza oso zabala eta anitza da, dena dokumentu digital batetan bilduta dago. Udalak bizitza kalitatea hobetzeko alde batetik, garatzeko bestetik eta baita babesteko ere proiektuak eta ekintzak premiatu egingo ditu diruz laguntzeko deialdi baten bitartez. Eskaerak ekainaren 20 arte igorri daitezke. Era berean, nazioarteko kooperaziorako sentsibilizazio eta hezkuntza programak galarko zendean egiteko edo gauzatzeko diru laguntzak eskaintzen dira. Eskaerak ekainaren 20 arte ere aurkeztu daitezke. Ekainaren 20tik irailaren 5era bitarte, goizean eta arratsaldean 3 eta 12 urte bitarteko umeentzat hiri kanpaldiak izango dira. Izen emate epea edo inskripzio epea ekainaren 13an bukatuko da. Gaur. Aste honi dagokionez, edo aste honekin jarraituz, igandean ekainak 17 bizikletaren eguna ospatuko da. Goizeko 10:30 zendeatik irtengo den ibilbide batekin egingo da, eta horrekin bukatu ditugu Galarko zendeako albisteak. Etxauriri dagokionez, ekainaren 17an Etxauriko jaiak ospatuko dira adin guztientzako jarduerekin. Gainera, aurten erraldoien 30. urteurrena eta berriztapena ospatuko dira. Zubiarte Euskaltegi Publikoak bestalde euskarazko klaseak eskaintzen ditu Etxaurin. Izen ematepea zabalik dago ekainaren 15era arte. Ekainaren 17an aste honetan igandearekin, eguerdiko ordu bietan bai, Etxauriko herriaren jasoaldia egingo da. 156,5 kilogramoko pisuarekin 15. edizioa izango da aurtengoa. Amaitzeko Iruña hiriko berriak ditugu. Apestegia altzairuen ereisketa Sanferminen ondoren hasiko da eta udazkenerako bukatutzat emango da. Iruñeko udalak, hiriko plan estrategikoaren elaborazio prozesuaren hasiera ekitaldi ireki batetan aurkeztuko du. Hitzordua aste honetan izango da, konkretuki ekainaren 14ean, ostegunarekin. Izan ere, bileran edo batzarrean iruindarrek plan horren erredakzioan parte hartu ahal izango dute. Bukatzeko, udaletxeak ganbera abesbatza hartu egin du eta taldearen ibilbideari errekonozimendua eskaini dio Romantxa eta Morondo obren interpretazioarekin. Elektrizista behar da mutiloan elektrizitate eta elektronikako goi maila ikasketak eskatzen dira aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, komerziala bildua grupoirrial.com helbidera. Elektromekanikoa behar da mutiloan elektrizitate eta elektronikako jakintzak eskatzen dira aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali, komerzial abildua grupoirrial.com helbidera. Telemarketing langilea behar da Arangurenen marketing saileko ikasketa baloratuko dira aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali moroz abildua intedia.com helbidera. Tornatzailea eta fresatzailea behar da mutiloan goi mailako ikasketa baloratuko dira. Mugagabeko kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali ofertasbi abildua navarra.es helbidera. Idazkaria behar da Iruñan, administraritzako goi maila eskatzen da aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali lanpolsa abildua jasoikastola.net helbidera. Bi elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate eta elektronikako ikasketak eskatzen dira. Behin-behineko kontratu egingo zaie. Kurrikuluna bidali selitel abildua ja.com helbidera. Teknologiako saltzailea behar da Iruñan, urte bat eta 3 urte eta arteko esperientzia eskatzen dira aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali caterina.moral abildua randstad.es helbidera. Zerbitzaria behar da Atarrabian, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikulunak korreoz Calle Mayor 19 BA 316 Bilaba.
Estankoan aritzeko langilea behar da Iruñan DBH titulua eskatzen da. Kurrikuluna bidali JL Rodríguez 402@gmail.com helbidera. Administraria behar da Iruñaldean, administraritzako ikasketak eskatzen dira, ordezkatze kontratu izango da. Kurrikuluna bidali personas.ilundain@gmail.com helbidera. Bi gelzero behar dira Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali solucionesobrainsa@gmail.com helbidera. Karretileroa behar da Iruñan, lan ikasketak baloratuko dira, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.